Zatikuk aipatzen dugu, hemen gure kartelean, Euskadiren ahotsa, da esaten dugu, con voz propia. Baina ez da, ahots propioa bakarri daukagula. Daukagu eredu sozioekonomiko propio bat. Daukagu hezkuntza sistema propio bat. Daukagu hizkuntza bat. Eta gure eskubide sozial, ekonomiko, kulturalak eta baita ere hizkuntz eskubideak, gehi eskubide nazionalak errespetatu behar dira. Hoi da gure helburua, hoi da gure jomuga. Orduan, aukera ezberdinen artean, garbi dago, PNV-ri botoa ematea dela aukerarik eraginkorrena. Da nik esango nuke egokilena ere bai. Nik ez da esango mundu guztia PNV bozkatu behar dunik. Baina aukera egoki bat, eraginkor bat, aukeratu nahi baldin badezu, bozkatu PNV. Zuk badakizu, PNV-ri botoa ematea ze suposatzen duen. Ze suposatzen du. Euskadiren alde lan egitea. Da Euskaldun guztion alde lan egitea. Euskaldun guztiak. Abertzaleak izan, ala ez izan. Herri bat garelako, baina Euskaldun guztion alde lan egitea. Estatuaren eredu zentralista nahi duenak baditu aukerak. 3 aukera baditu. Alderri Popularra, Alderri Sozialista, da Sumar Podemos. Hortxe daude, 3 aukera, zentralistak. Da batematek galdetuko du eta ze gertatzen da EH Bildukin. EH Bildu, aitortu behar zaila emerito bat. Zatik, itxurakeriekin, nik ez dut sekula santan, behintzat herri honen historian, proiektu politiko hori gabe, hainbeste botu biltzea. Baina hor da biltz, baina itxurakeriak kateatzen nahi dira. Da itxurakeriak bere amaiera izaten dute. Itxura ematen da, baina gero, errealidade gordina etorriko da, baita ere hauteskunde hauen ostean, gertatzen dana gertatu. Da horregaitikan, itxurakerietan ibiltzen dienen aurren, guk gure proposamena egin behar dugu. Zatikan, herri honen historia, adibidez beteta dago, eta ikusten ditugu guain, nola internazionalismo, osasi internazionalismo baten eskutik, Espainiko langileria den importantena, Euskal arazoak ja bigarren mailakoa dira, autogobernua ez da urrutitik ere ez dute antzematen nola defendatu daitekeen, bizitza oso aberatsa da adibidetan, eta gogoan izango dezue, besteak beste, politika egintzan ibilizan gizon bat, Mario Onaindia. Mario Onaindiak nun azizun bere ibilbidea, eta politiko militarrekoa izaten, gero Burgoseko prozesua eukizuen, da Burgoseko prozesua amaitu zuen Eusko Gudaria kantatzen, eta gero Espainiko langileria goraipatuz, nola bukatu zuen Alderri Sozialistako presidente izaten. Beste batzuk ere ibilbide berdina damakitela badirudi. Zergaitik, momentu honetan Ezker Abertzalea Alderri Sozialistaren morroitzapean dagoelako. Zergaitik, hamarkada luzetan eukiduten estrategi oker, eta baita ere anker, baina batipat oker horren eskutik dauzkatelako, beste batzuk ez ditugun kargak eta zamak. Eta horregaitikan, Ezker Abertzalearen lehentasuna da behaien urgentziak negoziatzea. Eta hortarako behar dituzte 4-5 urte. 4-5 urte hipotesirik onenean. Hau da, Sánchezek jarraituko balu agintean. Eta beste zerbait gertatze baldin bada, nun hasten dira eta nun amaituko dira itxurakeriak. Horregaitikan, Eusko Alderri Jeltzalearen botoa da eraginkorrena eta egokilena. Zertarako herri honi dagokilona errespetatu dezaten. Orain aldean, gaur egun eskuartean dugun autogobernua eta ditugun akordioak bete arazteko, eta bai etorkizunari begira, eman nahi dugun jauzi hori eman ahal izateko. Hau da, herria errespetatu, Euskadi nazio bezala errespetatu, eta herritarrek libre eta demokratikoki erabakitzen dutena ere errespetatu. Hoi da gure aukera, herriari eta herritarrei batipat eskaintzen dieguna, azken batean, zure botoa eraginkorra izan dadin, herri honen defentsan eta Euskaldun guztion defentsan, Eusko Alderri Jeltzaleari, botoa ematea da aukerarik
egokiena eta eraginkorrena. Eskerrik asko.